edo hori izan gure helburua. Nolabait pentsatuz, edo inzidentzia izango denaren esperoan etorri gara gaur, baina badugu argi ere horretarako borondate politikoa behar dela, bai? Eta hori dugu hausnarketako ere guri oso interesgarri egiten zaigu, eta ez dugu zalantzarik hemenik zerbait aterako dugula denek, baina bestetik gure iritzia publikoa da, hau da, gure ustez hemen zaudeten gehiengoak baduzute horren berri. Hortaz, horren kontziente izanik, gaurkoan badakigu zuei tokatzen zaiguela gure galderak egitea, baina guk ere ezinbestean egin beharreko galdera bat badugu dela erdiguneko galdera, eta da, zertarako lege bat? Zertarako da lege hau. Guk argi dugu, edozein legek, bere eraginpean dauden pertsonen bizi baldintzak hobetu behar ditula, edo gutxienez hori izan behar duela legearen helburua, ez? Honako lege honek, helburu hori badu guretzat tresna paregabe izan daiteke. Baina Euskadin, Ainhoak azaldu bezala, aspaldi jakina den arazo bat dugu hezkuntzan, nolabait herrien eta auzoen egunerokoa ere baldintzatzen duen errealitate bat, ez? Eta gaina modu gatazkatsuan bizi dena. Beraz, Ainhoak azaldu duen bezala, gatazka horren iturburua gizartea estratifikatzen duen hezkuntza politika da. Beraz, horrekiko birformulatuko du galdera. Hezkuntza lege honek hezkuntza politika horrekin amaitzea du helburu? Esaituko aldio akordio honek hezkuntzari eta dagokion euskal eskola publikoari bere erdiguneko funtzioa gizarte kohesionatzaile gisa. Edo ordea, egun dugun sistemaren biziraupena ziurtatzeko tresna bat besterik ez da izango. Karo, logikoa den bezala galderak besterik ez ditugu, orain arte zertzeladak baino ez ditugu jaso hezkuntza proiektu honen inguruan, gutxienez gobernuaren aldetik. Esan bezala guri proposamena interesgarri iruditzen zaigu, eta borondatea badago, hezkuntza lege batek aukera asko eskaini ahalko lizkiguke. Ez daukagu zalantzarik. Baina aldi berean ez nahastu. Ez digu hezkuntza sistema propio bat garatzeko balio izango, hau da. LOMLOE-renpean garatuko den EAErako hezkuntza lege bat izanik, erlijioa eskaintzen jarraitu beharko du, ikastetxeetan edo ikasmaterial guztiak Madrilgo goi ikuskaritzak berrikusiko ditu, eta baita publiko eta pribatuetan kurrikulumaren markoa Espainitik ezarrita etorriko da, bai? Beraz, bada egia ere legearen bitartez edo bestelako araudien bitartez nahi izan ez gero badagoela gauzako betzeko eskumena, badugu eskumen hori, baina egia da ere, lehenago esan bezala, orain ere badaudela, inklusioa edo eta ekitatearen eta aukeraren berdintasunen aldeko asmo honez betetako lege eta arauak, baino inortxok betearazten ez dituenak. Beraz, guri garrantzitsua iruditu zaigu, begiratzea hezkuntza itun honi ikertzeko orain arte errealitatea hobetzeko zer proposatzen duen, ezta? Eta esan bezala, zoritxarrez gutxi dugu idatziz proposamena bideratu duen gobernoen aldetik, baina, eremu informaletan eta eman diren ideien arira, bi ideia edo bai nabarmentzen dira, ez? Batetik deszentralizazioa eta bestetik ikastetxeren autonomia. Deszentralizazioari dagokionez, hau omen da erdiguneko gai bat, eta udalen eta herri komunitatearen parte hartzea indartu dezake. Guri hau, berez, ideia paregabea iruditzen zaigu. Hau da, udalek erantzunkizun handia izan dezakete, esate baterako, matrikulazio bulegoan, onarpen prozesuen iruzur eta irregulartasunak ekiditen, azpiegiturak indartzen, elkarbizitza sustatzeko eta kohesioa bultzatzeko sareak sortzen, eskola komunitatea osatzen, eskolaz kanpoko ekintza sare komuna sortzen, eta baita ere euskara bultzatzen. Aixian, kirolekintzetan, produktu kulturaletan, euskararen ezagutza eta erakaskuntzan eskaintzan. Guzti hau, aukera guzti hauek hor daude, noski beti ere hezkuntza sailak bere ardura gainetik kendu gabe udalan jartzeko. Hau da, hemen gakoa argia da, nola deszentralizatu, desarautu gabe. Hau da galdera, ez? Honi eukin behar dugu. Ez gaitezen inozoak izan. Askotan, tankera honetako proposamenak onak eta aurrerakoiak dirudite, baino begiratu behar dugu horiek dakartzaten arriskuei. Ze bestela, udalak kolore eta borondate politikoan ez dituzte adibidez, eta baita gaitasun ekonomiko oso desberdinak. Beraz, neurri honek hezkuntza sistema oraindik gehiago atomizatu lezake edo arrisku hori dakar, ez? Eta nik uste nabarmen gelditu dela, Ainhoak azaldutakoaren arira, ikastetxen arteko oreka maila dela, hain zuzen ere konpondu beharreko arazoa egun gure hezkuntzan. Beraz,
Hori batetik, eta bestetik ikastetxen autonomia ere hitz egin da, bai? Gu kontziente gara aurreko gaiarekin bezala honek onurak ekarri ditzakela. Bai, autonomiak, hezkuntza proiektua gauzatzerakoan abantailak izan ditzake, esate baterako tokian tokiko neurriak hartzea, baliagarria da, nolabait, ez? Baina bere arriskuak ere baditu. Ikastetxei autonomia ematea adibidez, eta zuzendaritzei lidergoa indartzea, azken finean logika gerentziala ikastetxetan txertatzea ere bada. Eta honek, nepotismo dinamikak bideratu ditzak, esate baterako, beste lurralde batzutan gertatu dian bezala. Eta aldi berean, orain arte hezkuntza publikoan egon den egitura demokratikoa desegin dezake, ez? Eta guretzaten garrantzitsua dena. Guztionekin norbaitek esan lezake, aipaturiko arriskuak ekiditeko neurriak jarriko direla. Baina bada egia ere, egun arazoio konpontzeko arau eta neurriak egon badaudela. Eta hala ere ez direla betetzen. Beraz, gure ustez, zalantzari gabe behar deguna egiturazko aldaketa bada. Eta ona, gure ustez, hezkuntza lege honek egin ditzaken ekarpenik garrantzitsuenak, bai? Lehenengoa zerrendatzearren. Zonalde bateko matrikulazio sare publikoa bere gainar dezakenean, beharrezkoak ez diren gelak edo ikastetxeak ez ituntzea arautu beharko luke. Bigarren, ikasle guztiek sare publikoko ikastetxeetan ikasteko aukera izan beharko lukete. Ondorioz, eskaintza publiko integrala eta doakoa bermatu beharko litzateke udalerri eta auzo guztietan. 0tik 18 urtera arte. 3. Matrikulaziorako hezkuntza sailaren menpeko udalbulegoak behar dira, ezinbestean. Matrikulazioa ikastetxe pribatuetatik atera behar delako, eta prozesu ez gardenak saihestu behar direlako, informazio egokia emateko, planifikazio kanpoko gain eskaintzek dakarten irregulartasunak saihesteko, eta abar. 4. Azken urtetan bereziki indartu diren dinamika privatizatzailei buelta eman beharko lieke lege honek. Bereziki aurrezkuntzako lehenengo zikloan eta lanbide heziketan. Diru publikoz horniturako aurrezkuntzako lehenengo zikloaren eskaintza bakar eta publiko bat egituratzea premiazkoa da. Eta lanbide heziketan ere eskaintza publiko eta euskaldunaren zabalkundea sustatu beharko luke hezkuntza lege batek. Eta 5. eta azkenik, itundutako ikastetxe pribatuen langileen lanpostuak eta ikasleen ikaspostuak bermatuko lituzken publifikaziorako bidea ireki beharko luke. Besteak beste adibidez hori litzateke eskaintzaren gehiegizko dibertsifikazioa saiesteko neurri bat, ez? Eta bai amaitzeko, nik uste denek dakigula Eusko Jaurlaritzak duela giltza honekiko, baina argi dago ere Euskal Hezkuntza Publikoaren aldeko apustu argia egin ezean ez dela bake sozialik egongo. Sistema honek sortzen dituen ondorioak modu gatazkatsuan bizi dira gizarte honetan lehenago aipatu bezala, ez? Beraz, gure ustez bada garaia gobernu honek azken aldian hainbeste aipatzen dien bizitzaren zaintza erdigunean jarri dezan eta berearen ardura bete dezan. Gu guztioan